Ko artelan ederrak dauden hemen. Bai, egia da eskerrak, ez, gure aurrekoek edo aurreko presidenteek, ez, bate baino gehiok bista ona ukizun eta behar hori bete zuen, ez? Hau hain zuzen ere Atutxaren garaikoa da. Berak espresuki Lazkan hori agindutako artelan bada, ez? Eta badaka zentzu bat, ez? Mendi artean sartu osoko bilkurara, ez? Garai batean erosi ziren artelan ederrak, hor dago Dari Urzai, behian ikusi dugu arteta itzel hori, eza? Baina ointxu, ez? Bai, orain aldatu dira kontu, ez? Bai, asko aldatu da. Kamarada, ez da? Ezin, ez, orain ez da buruan pasareiten, horrelako. Ez dago dirurik. Gure dirua artisten... bai, behar bada dirua bai, azkenian dirua, bueno, ba, gauza bat uzten dezuta beste bat, ez? Lentasunak ematea da. Baino liskarrerako gaia. Tristia, bai. Bai. Tristia, baino liskarrerako gaia izan daiteken gai bat da, ez? Eta gai horiek, ba, bueno, badirudi momentuak, ez? Frivolite gisa ikusten bai, dielako. Bai. Pixka bai, bai. Naiz eta gure artistak izan. Gure artistak izan eta lagundu eta gaina jantzite gaitu, ez? Esango jasur legebiltzar hau artelan hoiek gabe edo hoiekin berdina izango litzateken edo ez litzateke izango, ez? Jantziten du eta historia da eta gaina ez da gaur gu gaudela, urrungo utzi bertzaie eta jarraitu behar du honek, ez? Baina momentun ez da kritikatua da zerbait. Nor kritikatzen du? Baten batek. Hori badago zure lanpostuaren barruan, ez? Bai. Olako galdera baten aurrean, bai. Zuk ez esatea buruan daukazuna, edo bestela eretzenuk esango zure izaeraren barruan dagoelako. Nik pentsatzenetan guztia ez dut esaten. Asko isiltzen da, batzutan hobe izaten. Baina, barkatu, lanpostu honetan zaudenez geroztik, edo lehen ere olakoa zen? Ez, bereziki orain, ez? Bereziki orain. Ez, Legebiltzarreko presidente bai, izateak eramaten zaitu bereziki orain, diskrezio sigurtasun batera. Bai, eta bueno, mugitzen geare bai askoren artian, ez? Azkenian nik alderdi batek babestu ninduen, baina nik guztien presidenta naiz, orduan denak dianetzako berdinak. Orduan, egia da, esan ditzakedan gauza batzuk, batzu eta beste mindu ditzaket, ez? Bai. Orduan, kontutan ibili behar da, ez? Batzutan beharrezkoa da. Baino, bueno, pazintzi puntu bat eukera. Azkena, gogor xamarra izan da, eh? Bueno, martxoaren iruko bai. Gertakarien... Bai. Tarteko horrelakoa gertatzen dira. Baina hor jokuan gauza asko sartzen dira, ez? Badago zein erabiltzen duna horrelako egoera bat bere buruaz hitz egin ahal izateko. Urtez gehoz ja hain nahi zartzen. Ja, gai zerren da ikustetenean esatet, honek arriskua eta puntu honek ebai. Norberaren protagonismo zikloak ja esagutzen dituzu. Bai, eta gauz askotan, bueno, badaude hemen batzuk, edo baten bat, ba igual ja, ez dana behataz hitz egiten, edo nahi luken adina, edo prentzak ez dio kasurik egiten, orduan, ba, bueno, beste txirrikitu batzu bilatzen dira, ez duk, zutani ez dabai datzen nahi balima gara, gubilon artien balima dauko borronko bat, irugarren basartzen balima, zer ikusik ez dukana hor, bate pentsatu ez da zertan sartu da hori berarekin etzi joan da, ez? Nik uste lehen goztu gurean garbi ikusi zela, nik uste garbi ikusi zela.